jazteko, hotza dagoela eta kontu zibiltzeko. Astuna da gero. Eta goiko bizilaguna, zeinek zabaltzen duen arropatan jaka, nork erretzen duen patioan, aspertu egiten da. Nire ama. Nire medikua, lo gehiago egiteko, erretzeari usteko, eta bera lur jota dago. Nire nobioa, izugarri maite zaitut, izugarri maite nauzu, txaplak handiagoi. Aitona, emoidak zigarrotxo bat, jode, porro guztet, eretzen dizkit. Kompresa, zurgatzailea, megafina, egalduna, egan egiteko dago egoera. Nire nobioa, ezin zaio piperrik ere kontatu. Bizitza mugikorra da. Mugikorra, Vodafone. Hau da bizitza petrala. Segapotoa, ederraz makizuna. Non nago, zertan ari gaiz? Eta hiri ze inporta zai. Hori esan nik ere. Nere itzala, zintzoa, leiala, errealista. Liftin bat egin behar diot. Filosofia. Dendaria, nekez sartuko zara hor politxori. Taian diago bat behar duzu. Okina, kambio lego de joatela izelaretik, beraztela banku, joteko mugu egungoz paritz. Programazioa. Gora top manta! Laikoa doi morte. Hobeto kondoirik gabe. Kabroi alakoak. Eta zer moduz guztanik gabe? Nire kontzientzia. Kanpaia horren beste espotzeko. Noski, berak ez dauka pitilinek eta. Nere nagusi, Andrea, ez omen naiz lanean implikatzen. Implikatuzkero izorra, Nire ama. Etxeko jabea. Toki ezin jobean bizi naizela, gutxi kobratzen didala, alegia beste etxe bat bilatzeko uztaila baino lehen! Ospa beti! Espekulazioa. Iztegia, baina zertarako inbeste hitz. Ama nahi dut, ama emaiazu goi! Ixilu baraiteko! Le farole! Beti Coca-Cola! Bi egun eta zulora. Nire nobio oia. Hipokresia. Gaixotasuna. filosofia. Nire ama. Tapasa, okertuta dagoela, bere alaxe betetzen dela, ezan du beste xulo basartzeko. Hori ez da hitzezko eraso bat? Zuk diozulako politorrek. Hitzezko erasoa. Ipurtzuloarekin zerikusirik ez duen erasoa. Nire semea. Begira, lau aldiz deitu dut erreklamazio bera egiteko. Uraren kontratu egin nuen aurreko astelehenean, eta esan zidaten ez, gehienez ere, 5 eguneko epean jarriko zidaten ura, eta gaur osteguna da eta oraindik. Emango zenidaten zure kontratuaren zenbakia? Bai, emango nizuke, baina ez dizut emango. Gauza bera galdetzen didatelako egunero, eta kokoterenago egunero gauza bera entzuteaz. Bai, baina zure kontratuaren zenbakia ematen ez palidazu, ba? Zuk esango didazu, baietz. Jadanik jarrita behar nuela ura, baina erreklamatu dezake dela. Eta zuk bideratuko duzula nire erreklamazioa, ezta? Baina hori egunero egin dut, eta ez dut berriro gauza bera egin nahi! Sentitzen dut, baina zure kontratuaren zenbakia ematen ez palidazu, ba, ez dakit Begira, dela. Toño, nik gauza bakarra jakin nahi dut. Zein da zain egoteko arrazoizko epea? Urume hau zerbitzuak konpromiso hartzen du ura 5 eguneko epean emateko. Begira, urumeak ez du inolako konpromisorik hartzen. Urumeak gauza bat esaten du, eta gero ez du betetzen! Tematzen bazara zure kontratuaren zenbakia ez ematen ez dakit nola lagunduko dizudan? Ondo da. 9-3-5-7-6. Hemen zerbatzen duzenean? Bai, nire enpresaren izena da. Bulego bat alda? Ez, nire despatxo bat nire etxe bizitza da.
Ilonen 8an egin zenuen kontratua. Bai, esan dizut lehen. Baina agindua etzen bideratu hurrengo egunerarte. Eta handik aurrera konpainiak 5 lan egun ditu hura altan emateko. Begira, konpainiak gogoak emandako lan egun guztia dauzka. Espainiako beste konpainiarik! Atzo izan zen etezkan boatera ginen. Ez, niri ez esplikaziorik eman. Ni gauza bakarra jakin nahi du. Noiz emango diazu berezuna. Ba, edozein momentutan, izan ere atzotik aurrera jarrita behar nuke. Zur. Horrek niri ez dit ezer konpontzen. Bai, baina nik ezin dizu zehaztu noiz jarrita. Badakizuk ezin ditazula zehaztu. Baina, gutxi gora berako epe bat eman. Ba, ez dira asko luzatuko. Zer da, asko! 2 ordu, 2 egun, 2 hilabete! Ez da sekula gertatu 2 hilabeteko atzerapena. Ez? Eta zein da gertatu den atzerapenik luzena? Markaren bat hautsi beraldu. Ura etxean edukitzeko, gehien itxaron bere zantzuen gizonarena edo antzeko zerbait. Begira, nik gehienez ere honako hau egin dezaket. Bihar hurik gabe jarraitzen baduzu erreklamazioa jarriko dut berriro. Zertarako? Atzo egin nuen erreklamazioa eta gaur ere egiten ari naiz. Zertarako dituko dut bihar? Gaur ezinezkoa da. Erreklamazioa 58 orduan behin bakarrik egin daitezke. Hemen zuen markatzen duzute guztiaren erritmoa. Zenbatean behin erreklamatu daiteke ere bai. 58 orduan behin. Sentitzen dut. Baina araudia ez dut nik egiten. Jakina, ez dut, ez oain arte hitz egin dudan anderioetatik bakar batek ere. Hor eukitzen zaituztete guztiak. Loro bat bastinate bezala. Gezur bera esan dezazuen beti. Barkatu. Loro deitu didazu? Bueno, sentitzen dut. Asko sentitzen baduzu, sakatu bat. Erdipurdi sentitzen baduzu, sakatu bi. Bihotz sentitzen baduzu, sakatu bi. Zertaz ari zara? Gaztelaniaz erantzutea nahi baduzu, sakatu bat. Katalanez erantzutea nahi baduzu, sakatu bi. Euskaraz erantzutea nahi baduzu, sakatu hiru. Galegoz erantzutea nahi baduzu, dantzatu muñeika bat. Zaren bezeroan entzako arreta bulegora deitu duzu. Momentu honetan gure zenbaki guztiak okupaturik daude. Itxaron esazu mesedez. Gogorarazten dizugu deia autoakoa denez, atrebentzia hartezakekunan gogoak emandako denbora guztia itxoinarazteko. Hori da loro bat! Ba, pasatu egin naiz. Zu kunplitzen ez duen enpresa bateko langilea besterik ez zara. Asko sentitzen dut. Begira. Ara Andereño. Dibortziatu berria naiz eta hemen dago. Pisu gutxe eta desatxegin batean eta hori nire honetik atera naiz. Asko sentitzen dut zumindu izan, Andereño. Ez deitu Andereño mesedez. Ni ere dibortziatua naiz. Duela gutxi eta gainera nerabe ematen ama ere bat naiz. Ulertuko duzu orduan. Ai, ulertuko duzu orduan nire egoera zein den, ezta? Ez. Nik ez dut ezer ulertzen. Duela urte bordo bat utzi nion ulertzeari. Tira, zertaz ari ginen. Bai, zera, uraren kontuaz. Ez omen nago modurik, zera... Ez da, hain txorrak bat iruditzen zen. Ui, ba ez da. Ura ezinbestekoa da bizitzeko. Badakizu zer egiten dudan nik ezerk ez duela merezi uste dudanean. Ez, ideiarik ez. Dutxa bat hartzen dut. Eta funtzionatzea aldu. Ez dakizu ondo nola. Sentitzen den goxotasun hori. Oraintxe bertan sartuko nintzateke txorrota hon baten azpian. Hor larru horretan, burua zulatzen didala. Deia txar guztiok erabat garbitu arte. Ja. Ai, baina zuk ezin duzu. Ez, orain gozez. Eta hori izugarria da, ezin dugu onartu. Tira, badaude gauza txarragoa. Ideia bat daukat. Gustatuko litzaizuke... Zer? Ez, zinezkoa da. Zenbat urte dituzu? 25. Ai, zer adin ederra. Pozgarria, jakintxua. Tira, eskerrik asko. Zuk zenbat urte dituzu? Zure adinekoa naiz horregatik dakit. Badakizu? Ez dakit zaize josuen ere senar hori ni abandonatzeko. Baina zalantzari gabe esan dezaket ez daukala zer ikusi nire itxurarekin. Inoiz baino politago dago. No? Zorionak. Eta inoiz esatea nire kasuan asko esatea da. Miss fotogenia eta Miss bikini izan nintzen 80 urtean. Jarraio, ba. Eskuaren mailan hori bai.
Baina gorrotu dut nire burua zainbeste hitz egitea. Zertaz ari ginen. Tira, bai, uraren kontuaz. Eta, zu proposamen emate egiteko da zinen. Abai? Aha. Ba ez dut gogoratzen. Bihar deitzeko eta reklamazio berriro egiteko agian? Bai, proposamen hori hasiera egin dirazu. Nik hitz egiten dizut proposamen pertsonalago batez. Ez zenuen pentsatuko nire etxera gonbidatuko zintudan ikutxa bat hartzera. Hori izango da beste egun batean deitzea. Eta hori gabe geratuko zara betiko? Ez, bihar dituko dut agian. Eta espero dut telefon hartzen digana, zu baino... Itxaron mesedez. Ez zazula pentsa horrela jokatzen dudanik normalean. Ez kezkatu. Nik ere ez ditut telefonistak iraitzen. Zu bolada txar bat pasatzen ari zara, hori da guztia. Eskerrik asko ulertzeagatik. Izugarria litzateke nire profesionaltasuna zalantzan jartzea. Ez kezkatu, benetan. Askaitezen berriro. Esan didazu zure enpresaren izenean egin zenuela eskaera, ezta? Bai, ala da. MS elkartea. Eta zure bulegoa zure etxe bizitza ere bada. Ba, bai. Nire egoera zibil berriak gastu aurrezteak hartu lau. Eta eskaera zure izenean egingo bazenu? Zer? Zuk uste gehiago lortuko nuela eskaera Jorge Martínez Sotoren izenean egin izango banu MS elkartean izan beharren? Nola? Nola zer? Nola duzu izena? Bai, Jorge Martínez Soto. Abokatua? Abokatua naiz, bai, ezagutzen nazu? Zerbait entzun duzutaz. Zerbait ona, espero. Izugarri ona, ez omen duzu kasu bat bera ere galtzen. Ez pentsa. Beti lortzen omen duzu ordezkatzen dituzun enpresak langilez libratzea txakur txikirik ordaindu gabe. Ikaragarria da benetan. Bueno, ni nire besteroren interesak defendatzen ditut. Hori da nire bete beharra. Jakina maitea. Eta nire agura behingoz jarri ezazuten lortzea da. Eskertzen dizutain modu pertsonalean hartzea. Nola ez? Ez dakizu ze pozgarria zaidan, bizimodua konpontzea hain zuzen ere lanpostu finkorik gabe usteko paria egin zidan abokatuari. Etxetik oso gertu ari nintzen, eta jadanik eskubidea nuen 3 urteko kobratzeko. Eta zuri esker, langabezian geratu nintzen, penpeineko lanpostu eskara bortitu behar urte. Ordu bat egin behar dut metroan ona iristeko, eta horre jakina izugarri ondatu du nire familikita! Zuri sentitzen ez zure egoera. Hori gabe zaude ezaztu. Hori ez da mehatxu bat izango, ezta? Mehatxua? Ez duke nahi, baina kexa aurkeztu dezaken zure enpresaren zuzendaritzan. Gogoratzen duzu nire izena? Bueno, ez dut uste hori oztopo bat izango denik. Ez zera. Badakizu zenbat operadoreari garen hemen lanean. Nik berdin dit. Eta badakizu zenbat joango garen langabeziara telefono gune automatiko berria amaitzen dutenean. Nik ez dara bat enplegu erregulazioen esperiente hori. Zine egiten dizut. Eta gainera loro deitu didazu. Ba, eskatu dizut, barkamena! Ixo! Laster jakingo duzu zer den loro bat. Astebete barru deitzen duzunean. Izerdi, kiratxa da dizula. Etxita higiene faltagatik eta zinta batek erantzuten dizunean saltoka. Ez da eta gauza izango aste oso batean uri gabe usteko. Oigizu apustu, Martínez Soto jauna? Bai! Burume hau zerbitzuaren bezeroarentzako arreta plegora deitu duzu. Zure kontxuta urfekalei buruzkoa bada, sakatu bat. Maiatzeko urarekin zerikusia badu, sakatu bi. Bilboko urari buruzko informazioa nahi baduzu, sakatu 3. Urberoak erreba zaitu, epelaren beldur biziko zara beti. Urraukitan sartu bazara, arrain handiak topatuko dituzu. Urgeldian ez erronik ez. Sua eta ura belaunetik gora badituzu, deitu larrialdietara. Ding-dong-ding. Gogorarazten dizugu deia alperrikakoa dela. Sinisten baduzu, sakatu bat. Sinisten ez baduzu, sakatu 2. Abokatua izan, eta emazte abandonatu baduzu. Itxaron ezazu! Jendea borden hartzen ez dakit. Horaizu galdu duzuta ez dara mazua sama. Zezenak barreratik beti ikusi dira hobetu.
geratzen naizen lehen aldia da. Interneten. Ez, ikusi sekula ez. Baina badakit oso sentibera dela. Ezin dotoriagoa. Sekulako moko fina duela. Arrosa bana eramango dugulako. Bai, horixe nagoela urduri. Bai, guapa jarri naiz noski, baina hori ez da importante nahi. Ez dut ezer erosi. Beno bai, Chanel Bosch potetxo bat, tanta batzuk bota diket. Horixe, usaina giroa, hori gustatzen zaielako gizonei. Toki idiliko batean egin behar da lehen hitzordua. Ui, bai neska, paraje zoragarri batean. Itxaso ikusten da urrutira, txoriak entzuten dira. Harina freskoe! Txintxarroak, biziguak, musarra bizi-biziak, lepotik enduko izunak, karramarrua, tot Andrea! Gero dituko dizut. Ai, lanpernak, muskulloak, askazan gorriko lanpernak, zartoz Andrea! Aratxi bauek txaloka, zigata, kantari eta txangurroak ezpata dantzan. Ez duzu ikusi arren freskoa hori, ez da National Geographic ere, ez da kabatzen hon. Hemen ez gara arrazistak, ez jauna benetik daukat. Araintzuria, urdina, txipiroi bezbeltza, kantauriko antxoa, Afrikako gamba, Norgerilako izotina. Eta ginagako angula, nazioarteko genero Andrea! Barkatu! Demena fresko! Eta goze! Iepa! Freskoa baino ez dut koski egiten! Zela du guapa! Itzordu bat daukate bine! Ui, ez da propio jarritaren! Ara, karrakelak, kiskikak! Zera, gambaz! Ui, bitu karramarrua! Lasai, tenetik daka, bitu kario kale gatzara ez, zera! Bueno, denetik eta... Bizitza itzora dominazu! Baina prezierik ez dizut esan eta etorri badut ostra afrodisiako bat, plos-iko izela txirratxoa! Itzeki iruditzen aurtengo umeak pixkat jota daudela. Nik urtetik urtera kolgatua ikusten dizkiat. Erago ezkuntuen nolakoak. Ez izen enteratu nolako iskanbila montatu den orinez betetako txingurri horrek. Zein, Hugo? Hugo, bai. Enteratu haiz? Jode, ba sekuleako hai. Badakik espiritismoa egiten duela, ezta? Eta ze, guk ere egiten genian espiritismo. Bai, baina berak ez dit basorik eta lakorik erabiltzen. Trantzean sartu eta espirituek haren bitartez hitz egiten dite. Baizea! Jode, mundu guztian zeik hori, nik ez diat ikusi, Txoropito galanta mutilo. Ez ostia, hizkuntza hilak hitz egiten dizkik. Haze babarore kuadrilla zuen. Zeba? Nola egizu ez dela plantak egiten ari? Ez trist, drongen draist da. Zekiat manik, nik ez dut hizkuntzarik ezagutzen. Zeak esan zidan. Jode, hoixe bakarri behar genian. Ze gertatzen da. Kasu egin behar diok tuntun horri? Asko zekik gauz horietaz. La hostia zekik, la hostia. Aiza, ik zerbatik defendatzen duk beti birgi. Nik ez diat defendatzen. Ez du bala defendatzen. Jode, bat zego karrazioik arekin beste pasatzeko ere? Aiza, gustatzen bazaik, ez daukak zertan lotxatu. Ez zaida gustatzen, jode, zea baino zeago duk eta. Nire ez diak ezer esplikatu behartxo. Bueno, utziko behiak ugorena kontatzen bai ala ez. Bai motel, kontazak nahi duan guztia. Bueno, oia gia denostia eta esitzen ezen behingoz.
kontua du trantzean sartzen dute. Ta hildakoen ahotsekin hitz egitetik. Niatik, kanpaia jotzea zeukan. Ertik gilduta izkik gainerako guztiak. Horregatik egiten dik, zeuzte dupa. Beldurra ziotekin! Joder, alako kekererroa izan da. Ikusten, esan dianik, Badakik zer egiten duen. Putakunea mehatxu egiten ziek beste umei, gurasoak noiz hilko zaizkien esango diela. benetan? Hori du putakume. Baina hor ez du geratzen kontua, Aurrekoan Jonathan izan zi. Ze Jonathan? Limako indiarra, adoptatua. Eta jakina, esaten ari zitzaioa. Konturatu zuenaren amaia da hilda dagoela, ikusi egintzi. Eta kristona montatu zuen. Eta esan egin zion? Oix, hoiek dituk barrabia. Trantzean sartu zuen eta hoek bedekago zitzer egiten zian. Hostia, gorra, ez da? Bereizi bar izan gerizkian ze indiarrak jatakatu nahi zian. Eta kabroiak nola zekien indiarraren ama hilda zegoela. Etze kitxo. Ikusi egintzian eta kitxo. Ja. Igual ikusiko zizkian haren guraso adoptiboak udalekura ekarri zutenean, eta konturatu egingo zuen. Hugo beranda bolitxe zuen. Ikusi nola marrazten duen. Ba ez. Aurarekin pintatzen di jendea, Aurarekin? Bai, aurarekin. Edo zinen marrazki egin eta kolorea jartzen zizkiok inguruan. Auraren kolorea. Haze rolloa daukan. Virgili asmatu zizkioan. Txo, duela gutxi auraren argazkia gintzian. Eta koloreak berberak zituen. Lila eta berdea. Birgik auraren argazkia egiten dizki. Bai? Zue jota zaudete. Hugok hildakoekin hitz egiten dik. Etorkizun asmatzen dik, eta aurre ikusteko gaituk. Eta niri barra bila bukiten zizkidak. Egintzak proba. Ze proba? Ze proba izango duk ba. Eskaiok hildakoren batekin harremanetan jartzeko. Baizea, kakazarra. Ze gertatzen da. Beldurre ematen dikala. Bat ikutara. Seguro konturatu egiten dela. Eta hildakoen hizkuntza batean hitz egiten diala, hankasartzerik ez egiteko. Aizak. Ik eta Birgik. Ez adiaritik atera, Larrua jodion. Larrua jodiok. Nazkagarria ez gero. Hala, barkazak, bururatzea ere, sexu harremanak zeinek eta ik. Oso barregari jartzen naiz inbidiak jotzen hauenean. Inbidian? Jode, ba, inbidia espada esetak zerra joden. Inbidia foka bero bat atzetik duelako? Bai, jakiko. Ni hemen abilek aurten gumek irten ez itzegin nahian, eta ik ezin du burutik kendu. Birgi. Ezin dudala burutik kendu? Nik ezin dudala burutik kendu? Ez, ik ezin du burutik kendu. Baina ik ez duk eta besterik aipatzen. Ez da pitokeriarik esan. Ik bai esaten dituela pitokeriak motel. Sorgindu da eta Birgirekin. Jode, ba, berarekin behintzat itzegin daiteke. Edo deabruak hartuta. Benito, deabruak hartuta. Benito! Jode, ni bai abuela deabruak hartuta, tio. Ara, azkenak egin du birbarre. Aizak, eta erreparatu biek Hugoren atzetik da bentzan bineska horiei. Nik ikusi izan dira, talentu handia dutzekiak nola raio esaten den daukan horrekin. Bai, Estela de Pilar, horre kristona dimen kontzientea zeukak. Jode, ba horrekin eta izenarekin dana zeukak. Eta ez diok erreparatu haiekin ibiltzen den beste neska hori. Mari, txintik esaten ez duen neska hilori bat. Bai, neska polit hori. Sekulako begi urdinak dauzkan hori. Hori. Ba, transexuala du. Aizea apik puta! Joderia dela, transexuala du. Baina nola izango duk neska hori transexuala? 7 urte zeuzkak eta! Ala duk, ala jaio zuan eta hitxo. Hala bestia! Horregatik esan diat lehen ume habe kolgatu goda dela hortetik urtera. Benito, Estela transexuala hostia, ezin duk izan!
Baietz jode, nik esaten diat. Baina operatua? Aizera, homer operatua, ez! Horretarako itxuin behar ditek adinez nagusi izan arte. Ja, eta nola koño jagintzezakete hori orain, daukan adinarekin. Joder, ba, nire ustez garbi zegoen, ikusi besterik ez zegoen. Ik edozein mutik hori gona jartzen dio eta neska ematen dit. Jarriokik ona limako indiera gaitu. Joder, bera dut udalekuko neskarik, neskena. Ja, baina pitilinarekin jaiozua. Eta zer, ere jaio enteken kopetan garatxo bat duela? Zergatik esan duk hori? Zer gertatzen da? Zergatik esan du ni ere jaio nintekela kopetan garatxo bat duela. Ez aidan? Zer da? Nork egin du marazki hau? Nork egingo zuen? Hugok. Eta zergatik marraztu dit garatxoa? Garatxorkin jaio intzera santzia. Nik galdetu nion ea zartzen aterako tizitzaia. Eta esan zidan ezetz. Hala jaio intzera. Orain sinisten aldidak. Txo, izututa nao. Txikitak enduziaten ez da. Bai. Ikusten, Hugok botereak zeuzkak. Hori du putakumea! Ez du putakumea! Botereak dituen umea du! Ja, eta Estela de Pilarrek talentu handia, eta Mari transexuala du. Haze plana daukauna. Horregatik esan de alden ba, ume hauek kolgatuago daudela urtetik urtera. Aizak, eta Mariren gurasoek zer moduz daramate? Elegan? Jo, ez datuk ikusi nola dan bera. Printzesita bat zirudi? Printzesita bat. Bagian sekulako putakeria egiten ari zaizkio, mutiko gixajoari. Kagun, ja, butikoa ditu dio. Jode, baina ez egokeri ez kontatzerik. Baina txilibituarekin jaiotzuan da. Hori da bota, arrasia, hombre, enteratu da dira kampamendu osoa. Bagian hoixe behardik mutiko gixajoak. Mundu guztia jakitea, berarekin zer egiten ari diren. Ez deitzeko mutiko. Eta ere gutxiago mutiko gixajoa. Stoa ez gero. Baina mutilaren genitalak badauzka. Zergatik ez da baizango mutila? Ba, ez delako, neska delako. No, zertzekiat banik. Ba, txilibitu badauka, mutila du. Baina txilibitu ez dela guztia, hostia! Txilibitu ez dela guztia? Txilibitu ez dela guztia? Mariko hien antzera hitz egiten hasiak. Azkenean, egia izango du. Zer, egia izango duk zer. Begira, zer, niri bosta soa. Santzak, ez adiko aldarra izan. Ez zeukeat ez zer esateko. Ara, azkenean esan duk zerbait zentzuzkoa. Aizak, begira. Nik rollo onarekin galdetuko dit. Eta hi nahi baduk erantzun. Eta nahi ez baduk, ba ez... Imariko jaiz, ez da? Uste diat, bisexuala naizela. Ja. Bisexuala. Zer gertatzen da? Badaukat zerbait horren kontra? Nik baizea, atxo. Euk ikusi, zer egiten duan nire mekanismoarekin. Baina... Baina zer? Ba, joder, lehenago esata eukala. Txo, lauda zaramatzaguten da partekatzen. Eta zer? Ez du pentsatuko Ez, nik ez diat ezer pentsatzen. Oh? Baina, tio, jendea... Jendea zer? Santzak? Ba, joder, medikuan ajutea eukala. Ik badakik, irea gara izarrapatzen ez bada larriagoa izan daiteke.
Zer? Erretorika gutxia oniri, Ik orain bisexuala izela diok, titiak ukitu dizkiolako birjiri. Baina ik badaki, bisexualak azkenean, uso ar erren batek baino marikoiagoa izaten amaitzen duzuen. Nagoa pikutara! Txo, niri bosta xola! Nik errespetatu egiten hau! Euk ikusi! Baina aurrean jartzen zaian edozeinekin larrua jotzen hasta izenean... Baina, aizak, nahikoa, Eta nik garbi izango dira. Marikoiak azkenean, puta batzuk izaten amaitzen duzuen! Auskalo zer esango duten, elkarrekin eman ditugun lau uda hauengatik. I, alutxa ez motel. Ez. Azkenean nerekin aztertuko ez. Pikutara joateko, joder! Lau da, gutxi iruituko zai. Hemen nik boskiatu bernian. Ba, hoa beste denda batera, baina utzi da batean behingoz. Eta kabroi horrek, zergatik pintatu dit niri aura arrosa koloreko. Ikze koloretako da. Gabo, jasito. Begira, ni presakan abilen, ordu hartuta dauka dentistarenean, eta txanda galduko dut. Utzi behar didazu lehen taxi hartzen, gainera ni nengoen lehenengo. Badakizu ze gertatzen den? Ni ere dentistaren gana noala. Gau osoa beginik itxigabe pasadu. Daukadan minarenatik. Da ez dizu txanda pasa egiten utziko. Argi dago? Baina nik ez dizut horrelakorik egin nahi? Badakit, taxi bera hartuko dugu biok. Aurrena ni utziko na eta gero zu jarraitu. Horrela ez duzu itxaron behar? Beno, izatekotan ere alderantziz. Aurrena utziko na honi aldamarkalean eta gero... Aldamarkalean? Ni ere horra noa? 24. zenbakira. Aldamarkalera? Bai? Etxara joango Ibarguren gana. Bai. Zuere bai! Azte kasualitatea. Beno, elkarrekin joango gara. Ongi da. Zer dutan daukazu? 10 eta begira ze ordu den dagoeneko. 10 gainetik, 10 ni daukat. Nahaz
nastu egingo zinen. Zu bain astuko zinela. Kanpin hegalariak ikusten dituzuta. Horixe bakarrik erbenun. Aizu, kontuz, pirainik ez niri, Kontuz, beirainik ez, Zernaiteke! Susi! Birgit Malitxari! Ostentzaran ikusteak, bai! Jesus, neska, nola gizendu zaren? Oso deprimitu ganago. Ez darritzekoa neska, patzar horrekin. Hilabete dara matzat hemen, mugitu gabe. Jan besterik ez dute egiten. Ai, berdintzak tiltzea ere. Banik bonboi batzuk ekarri dizkizut, sentitzen du. Ekarri! Bizeraman, jadanik berdin ditena. Aurrekoan oparitu zizkidaten, nire uste betetzea izan zen. Ez zinen gogoratu deitzea, nolakoa zaren neska. Barkatu, zorionak. Baina biherta egiten ari nahi zen, Eskerrik asko nitaz gogoratzagatik. superfesta izugarria egin nuen benetan, jende pila bat joan zen. Con el bum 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 de mi corazón. Sekulakoa muntatu genuen, deitzokotan egon nintzen, baina nizun inbidiarik eman nahi. Eskerrik asko. Mundu guztiak galdetu zuen zutaz, zer modu zeunden eta hori guztia. Bai, zeinek? Baina latzena da nire nobioarekin hautsi nuen. Bi kopa hartu eta egin beharrekoa egin nuen. Baina ondo egin zarete? Ez, utzi egin dut. Zer dela eta? Hai ez dakin, nazkatuta nengoen. Nor galdetu zen nitaz. Inork ez diozu garrantzirik eman. Elena esan duzu? Galdetu ez zuten galdetu, txutxumutxua, gorrotatu egiten ditut badakizu. Eta zer esan zuten? Zoroaren hitzei entzungor, gainera neska, ni 3 hilabete terdiko harreman bat hausten ari nintzen. Eta ulertuko duzunez, nahikoa nuen nik nirearekin. Noski. Oso gaizki pasatu dut. Sentitzen dut. Ai, baina ez du merezi, ez dut horretaz hitz egin nahi. Zer moduz zaudezu? Ikusten duzu nola egongo naiz ba. Ez izan nolakoa. Nire nobio oi babu horrek beti esaten zuen tuntuna zinela. Eta ez du nahi zuk arrazoia ematerik. Benetan? Hori esaten zuen? Ai, berdin du. Sekulako nazka ematen dit. Nik uste nuen haren gustukoa nintzela. Boizera, ez da pentsatu ere. Zitiko hutsa da, ez diezaiogun garrantzirik ematen tela da. Jo, fidagarri ematen zuen. Boizera, ez da pentsatu ere. Egia esatea nahi baduzu. Morroa eta dena ematen zuen. Badakizu nik berara aspertzen naizela jende... Aspergarriaz? Noski. Ez dezagun horretaz hitz egin. Neska! Hori da hitz egin araztea. Nizu nola zauden ikustera etorri naiz. Gaizki dago. Ba hori gainditu beharra dago. Ni lur jota gelditu nintzen igandean. Eta ikusten duzu, primera nago. Trantze txarrak irentxe egin behar dira. Eta kitxo. Eta... Benito, galdetu zuen ditaz? Aixialdiko begiralea. Ba. Azkenean, egia izango da kontatu didatena. Zer kontatu dizutela? Zer kontatu dizutela? Txutxumutxuak esan dizut lehen, ez ditut entzun ere egiten. Mesedez, ez aidazu zer kontatu dizuten? Ai, ez errez. Mesedez. Birgi min emango dizu. Eta zer jadanik zea sola du? Orduan egia da. Zer? Egin zenutela udalekuetan, udanetan. Bai zera. Orduan ez.
Virgi barkatuko didazu, baina zeuk ez badakizu. Hain bizkorra da beti. Zer esan nahi duzu. Bizkorra nola. Bapatekoa. Bapatekoa? Bapatekoa? Baina ea. Sartu egintzizun! Jesus, neska, hori da tuntuna izatea. Zuri letras esan bertzaizkizu gauzak, eta ez dago modurik ezer txori ulertzeko. Ez diot inori kontatu. Beraz, sartu egintzizun. Baina behin bakarrik. Jesus, neska, zer nahi duzu? Bi aldiz egitea mutil batekin oheratzen zaren lehen aldian? Eta zuk nola dakizu nire lehen aldia zela? Neska, beste inorekin eratu izan bazina, beste hor jakingo genuke, ezta? Baina dira zer. Esan dizut, behin sartu zidan eta kitxo. Behin sartu zizun. Behin sartu zuen. Atera zuen eta gago. Hain bizkor? Esan dizut, bapatekoa izan zen. Bai, egia esan bapatekoa hitza. Zuri ustez eginekin genuen? Ez dakit. Bai, egin zenuten. Kaski eginda, baina egin zenuten. Jo, behin ausartuko eta... Lehendik ere egin dizu proposamen hori baten baten? Ez. Jesus, neska, hau zirrara. Uste nuen nik enekien zerbait kontatu behartzen idala. Ba, benitok ez zizun galdetu nitaz. Uste dut ez zuela inorekin hitz egin. Ez dakit zer egin. Galdetu edo ez galdetu buruan dabilkidan kontu bat. Ze kontu? Ausartu egingo naiz. Ze zure lagunik onena naiz eta nire eginkizuna da dena jakitea. Noski, zer galdetu nahi didazu? Haurdurat zaude, Ez, baina... Jesus, neska, galdera bat besterik ez da? Nork esan dizu hori? Ulertzazu, neska, ezin dizut esan. Nork esan dizu hori? Ai, nik ez dut inoiz sinistu, garbi gara dadila. Baina, hain potola ikusi zaitudanez? Oraintxe bertan lertuko nintzateke. Eta hil. Barrela jarraituz gero. Zuri ustez, agurdun gera nintzateken egin nuenarekin. Ez dakit. Familia batzuetan eta gizarte klase batzuetan, emakumeak oso emankorrak zarete. Ez zenuten kondoirik erabili? Ez, bizkorri izan zenez. Ja, baina zuetzat daude eta. Ez, baina... Bai? Hasieran neuk ere pentsatu nuen. Bai, banikien nik entzutako ez zela egitiko gehiatik oso guztik. Pista bat atzera bizitza esan eta asko keskatu nintzen. Eta zen nuen pentsatu testea egiterea? Bai, baina autoak handik gutxira harrapatu ninduen eta etorri egin zitzaidanez. Hilekoa etorri zitzaizu, autoak harrapatzean. Bai, Begira ondo ez da? bueno, Baina eska, jendea maltzurra da gero. Zer ezote dute asmatuko. baina zer kontatu dizute? Niri ezerrez, badakite isilera segingo ditudala. Baina aurrekoan entzun nuen Benetoneko probalekuetan. Begiraz eta patiera sinituen. Zoragarriak direla. Bai, oso polita. Baldameneko probalekuan baziren bi suge gorriz ezin bestela deitu eta zutaz ari ziren. Gaizki esaka. Zer zioten? Ezer gutxi, asmatu egin zenuela istripuarena desagertzeko. Izan ere, haugun omen zeuden. Eta sekretupean eduki nahi omen zenuen aurra adopzioan emateko. Zer zioten? Ba hori, baina garbi gara aldeanik nuela ezer txere sinistu, Baina nola liteke? Nola izan dira gauza? Benetan ez dakizula zeinak esan zuen? Ai, zein egiten dizut, benetan, total niri bosta xona. Neska, etzazu horrela hartu. Azken batean istripuarena egia da.
Eta zuetzaude aurkun ezta? Ja, baina nire semea adopzan emango dudala erabaki baldin badute. Nola konbentzitu gero, eta izela sekula ordu egon. Neska, hemen dituzu lagunenak zurrurak ez urtetzeko. Eskerrik asko. Baina ideia hona litzateke dietan jartzea. Tripatzar horrekin eska ulertzazu neuk ere zarantzan jarriko nuke. Bai, dieta egiten hasi behar dut. Pizka bat indartzen naizenean. Zuetzinean iritsi aurrenaldi testa egitera, ezta? Ez, izan ere... Ja, baina zuri hilekoa etorri dutzitzaizun. Bai, Eta geroztik ez duzu testa egin? zertarako. Josuz neska, seguruago egoteko. Baina indiakoa izan ezkero? Eta ondoren ez duzu berriro egin. Baina hemen nago eta, jota! Jo, ez. Ezin naiz mugitu ere egin! Neska, jarrera horretan ez duzu asko mugitu beharrik ere. Susi! Aizu, ez da bururatu den irekin aserretzea. Ederra da gero, onaino etorri neure intentziorik onarekin. Neure begiekin egiaztatu nahi dudalako hortik esaten den guztia gezurra dela. Baina... Eta presnago nire hitz arriskuan jartzeko ere, dena gezurtatzeko. Susi! Zuri ez zaizu berriro elekorik etorri, ez? Susi! Ai! Utzi jozu susi esateari eta erantzun bai edo ez. Baina geroztik ez dute zer egin. Egun hartan bakarrik izan zen. Nik ezakin nola bizi zaitezkeen zalantza hori. Zuri ez zaizu berriro elekorik etorri, ez dela? Irregularra izan dut beti. Ikusten balekien nik. Normala da, istripuarekin. Nik zure lekuan banengo testa egingo nuke. Gainera radiografia pila bat egin zidaten. Eta? Ezer ez. Hankanka utxita. Eta asala urratuta. Asfaltoan arrastaka ibiltzen itzelako. Ja. Baina nik galdetzen izun, zerbait ikusi ote zuten. Ah! Ezer ez, horregatik esaten dizun. Eskerra. Bai. Aizu! Eta nola utzi zen nire radiografiak egiten? Orduan aurdun egon zintezkela pentsatzen zenuen? Onarterik gabe nengoen. Jakina. Pentsa, agurdun egon banitz, 30 metro arrastak asfaltoan eta radiografiaz josita? Zaude isilik. Eta gainera eta hori, zer ixe daukerrena nik ezakin nola izan zinen gauza. Zergatik. Baina nola ez dakizu ala? Zer? Ez zindu sinestu. Babeta zauderrela, Susi? Ai, ahaztu neska. Eta gantzazu geratzen zaizun bomboia, urduritzen hasia nagoen. Zer gertatzen da Benitorekin? Ahaztu neska. Mesede. Ez! Ez aizkidela txutxumutxuak gustatzen. Aurdun egungo bazina, tira, pentsatuta dena egingo nuke. Bere izango litzatekelako, zeraren. Aterako litzateken nahi nahi da? Baina ez. Nolakoa zaren. Aizu, erradiografiak ikusten dira, aurrenaldietan ikusten dira radiografiak? Noski ez da. Dena ikusten da. Bai, ala izango da. Aizu, eta zer moduz dago zure ama? Ondo? Bai? Zergatik ez da balgongo. Ez dakit neska ez, minik egin zure aitarena? Zer? Josuz neska ez izango da, ba, dibortziatu egingo direla, ez da? Hoindangling,
Listo, kasu zipitzik ere ez. Erortzen baiz jata eman egingo diate! Mugia behi horretxo libratu du kolumpioa eta kendu egingo diate! Aizu, nire seme aurretik zegoen. Azan lodia behar da gero. Eta ume alue honek tontua ematen du. Jona gara, ziguain beste bai ez binaman! Bai, hori dut! I erori eta hautsi zerbait, kriston emango diatu! Anderea! Bai? Inporta zaizu meditatzen badut, zuk garraxi egiten duzun bitartean. Meditatzen ari zinen ala. Bai, saiatzen ari nintzen. Eta egian larraxatu egiten duela. Bai, egia da. Nik orain bake izugarria sentitzen dut nire barnean. Baina lehen, gizon urduria nintzen. Agresiboa. Eta oso estresatua. Alegia, zu bezalako xea. Antzeman egin didazu ezta. Antzeman gozait ba. Senarrak ere araxe esaten dit. Oso estresatua nagoela. Baina Jesucristoren egon ezin adalkaten barruan. Eta ez da beragatik, bera santua da. Umea da! Jaio zenetik ezin bizia izu. Ezin bizitzen usten, ari begira egon behar egun santu osoan. Airean, beldurrek airean beti. Sinispidazu. Jaio zenetik ez dakiz zer den minutu bakar batean ere eserita egotera. Eta beti ezkian nahizu! Supermerkatu eraman, eta zerbait ikusiskero urratxen eredua. Eta non nahi duzu nintzen erostea, oska amaitzen dut eta hilabetea. Euro zibito esatu zutenetik, zerrego de bizitoroekin. Euroarekin, kape bat esate baterako, zer mario zuede. Hemezortzio €20, eta orain, euro bat gutxienez. Eta kopia zuten, euro bat eta 10 zentimo. Zuketan ditutu. Kaguen botillo ikutori. Badakizu zer esaten ditudan, Milagros. Badakizu zer esaten ditudan. Parkea horrela utzi duten putakume hoie guztiak. Oean egongo direla orain. 12etan jaikiko dira! Eta ama gosaria prestatuko dira. Esnea zerealekin. Ze hauek esnea zerealekin hartzen duten horietako dira. Eta zu eta bitartien haien kaka guztia jaso behar. Zenbila diezu! Zenbila di! Ze gutxi ezagutzen hauzun, Milagros. Inbidia, gaguean erabat itxutu eta ibiliko zirelako edaten, elkarri eskua sartzen eta drogak hartzen. Ze politia den mundua. Zuk ez duzu inoiz drogarik hartu, Rosario? Ba ez,
drogak hartzeko. Baina dirurik ez da behar eta. Konbidatu egiten zaituzte. Manien haute inoiz konbidatu. Nik hartu ditu drogak. Ikusteko moduan egongo zara zu drogatuta. Zu drogatuta, Milagros, ederra egongo zara. Ara, hau nazka, xilinga bat, Milagros. Horren errua eta gazte. Gazteak ja ez dira zulatzen jaikoari eskerrak. Orain, ahotik zartzen dute guztia. Etxeko txikienak ura edan eta pilulak hartzen ditu. Aita zulatu egiten da. Eta aitona mozkortu egiten da. Antropologo bat egin da nago. Milagros! Antropologo bat egin da nagola! Zertan ari zara? Baina jakeritik zertan ari zara? Parrilla hau eraman nahi dut. Bai, badakit eraman nahi duzula. Baina parrilla hau norbaitek botako zuen hona. Zerri egita dagolako! Hori lastoa izatea, Milagros! Karru hori, eduki ontzira botako duzun zaborra jasotzeko da. Ez da prikako karrua, Ez da erosketak egiteko karrua. Parrilla bat behar dut. Zuk psikiatra bat behar duzu. Zu bai behar duzula psikiatra bat. Erreprimitu bat zara eta. Nola mintze zaituen jendea zoriontzua izateak eta urdu pasatzeak. Ondo da. Eramantzazu parrilla hori. Baina ez da bururatu ere nik txuleta jatera konbidatzea. Ondo garbituko du. Ez atzerriko nirekin Rosario. Tira. Erreprimitua deitu didazu. Eta hori oso gogorra izan da. Egia da. Ez zara hain erreprimitua ere. Nik bizture bat idiote. Ez da normala garbitzaile batek zaborretan aurkitutako gauzak etxera eramatea. Hori bizio bada. Zu daukazun kara bat. Kaneri ez dut axola, hori zure laguna nantzelako, eta zu dauzkazun gauza txar guztiekin maite zaitu dalako. Baina lankideak hasita daude komentatzen. Horretaz hitz egiten dute zure izkutuan. Zu erreprimitu bazarela ere esaten dute. Ez dit axola. Ikusten? Goazela popatik atzera! Eta nori izan da hori esan duen putakunea? Nien naiz kontakatilu bat. Bizi hori behintzat ez daukat. Oso ondo. Nik ere ez dizut kontatuko zeinek esan duen zure etxeak zabortegi bat ematen duela. Esan dizut den, ez zait importa. Nola sufritzen dudon, ez zait importa esateko daukazun tonutxo horrekin. Badakizu, zuta jartzen nagoela, Milagros! Gaxotu egiten zara, holako zikikeriak eramaten jartzen baduzu. Zerrikeriak besterik ez. Parrilla hori arratoiren batek zurrupatuko zuen gaur gaudean. Eta aurrekoan alfombra bat eramantzen nuen saloirako, bakarrik ibiltzeko gauza zena. Logelan jarri du. Orain jaikitzen naizenean, oinak ez zaitkiz gelatzen. Hala, ondo? Gizarte honetan jendea botatzen du. Gauzak zarret duten xarmarekin. Ez ezan etzera polita lenguastean hartu nuen despertadorea. Jaikoaren, Milagros, orduero jotzen duta. Horregatik bota zuten. Eta ze, jendeak ezan orduero jotzen duten erlojuak ditu? Bai, baina don egiten dute, eta ez ez dakit nola ez dizun bihotzeko harman. Si a mí me gusta que suene, ¿pa qué? Lo quiero escrazar. Jasan ezina da. Jasan ezina. Rosario! Ageratzen aurketu dudan! Hala orain ere, utzi pakean! Eta jarraitu, zakarrontzilan bilatzen. Marizikin alakoa. Begiratzen aurketu dudan, mesedez! Nondik hartu duzuri? Sakarrontzi barruan zegoen. Esan dizut lehen, jendeak botatzeagatik botatzen
Eta zer egin behar dugu, Mila? Zer egin biko dugu? Hartu egingo du. Zer diozu? Hartu egingo dudala. Zu jota zaude. Zu erabat jota zaude. Bota zuenak ez zuen nahi, eta nik nahi dut. Hori ez da alfombra bat. Ez da despertadore bat. Ez da parrilla bat ere. Aur bada, Milagros. Kartzelan amaitu dezakezu. Eta nik ere bai konplitze izatagatik. Nola esplikatu behar diozu jendeari bat batean aur badaukazula. Gaurtik aurrera aurdun geratu naizela esango du. Eta 9 hilabete barru kalera atera eta erakutsi egingo du. Eta nola nahi duzu jendeak sinistea 9 hilabeteko. Ume bat aur jaio berria dela. Oraingo umean 9 hilabetekin oinez iritzen dira eta itzegin egiten dute. Eta Jesu Kriston hortza dituzte. Untxiak ematen duten. Orduan, orain esango du 6 hilabeteko nagoela. Inork ez da harrituko nire umea oi baino pixka bat potoloagoa baldin bada, ez? Zure umea? Baina nola zure umea? Hori ez da zure umea. Zu buruti zaude. Hori zakarrontxilean aurkitu duzun ume bada. Eta orain bertan poliziaren gana joan eta han utziko duzu. Han utzi zeini? Zertarako? Atzerako aurrera ibili eta aurra abandonatu eretze batean bukatzeko? Ez da pentsatu ere. Jainkoak zerbaitengatik jarri du nire bidea. Ze jainko eta ze jainkondo. Zuk ez duzuta inoiz jainkoaren gai sinistu. Sinisten dut. Lehengo astetik ona sinisten dut. Aste bete dara mazu sinistu nizaten. Aste bete bai. Aurreko astean Kristo fosforestente bat aurkitu nuenetik. Distira egiten du ilunpetan, eta nik hitzegin egiten dio. Gauzak eskatzen dizkio, eta bera, eman egiten dizkit. Parrilla bat, aur bat, dena. Baina, etxakonturatzen horrek. Zuet zaudela burutik sano aur bat zaintzeko. Duela urtebete Lukas jaso nuen, erdila, eta begirazte potolo daukataren, Zuk zeuk esaten idazu. Ui, baina ze potolo dagoen Lukas zaur. Lukas katu bat da. Eta katu bat ez da aur bat. Lukas, seme bat bezalakoa da niretzat. Lukas seme bat bezalakoa, eta umea zer katua bezalakoa. Bera, zaudemen pixka batean geldi-geldirik. Polizteriak esantzera noa. Rosario! Rosario! Ez zira zuanekin, Rosario! Sentitzen dut, Milagros. Rosario, arren eskatzen dizut, ez zira zuanekin! Ez daukazu bihotzik, Rosario! Hori bihoten zuten! Ez daukazula bihotzik! Zer nahi duzu? Horren denbora pila bat pasakitzea! Maiteko duen amari gabe! Gastatuko duen inor gabe! Jakindaren nik izugarri maiteko dudala! Zubadakitzu nik inoren bezala maiteko dudala. Ama, naizela. Zubadakizu ni nola gokatzen dudan edozeinekin. Nola zaindu zintudan zu gaixorik egon zinenean. Eta zure familiako inor ikustera sardutzenean. Zubadakizu zer egiten dudan bestengatik. Eta morrua ematen dizu ni naizen bezalakoa izatean. Hori ez da egia, Milagros. Hori ez da egia. Zu izan zata, ni maite izan hauen pertsona bakarra. Eta batzutan joan egiten zain maitatzeko gogoa. Zuk ez duzu inoiz ama izateko gogorik izan, Rosario? Ba ez, egia esan ez. Aur bat izateko gizon bat behar da. Eta gizonen nien auto maite. Pentsazazu ze zorte izan dugun, umea horrela torri zaigulako. Gizon horietako bat jasan izan behar gabe. Zegero banandu egin behar duzu harengandik. Eta umea utzi behar diozu astebururo. Benetan ez duzu lehino sentitu ama izateko gogorik izan? Bai sentitu duzu inoiz gezurtialakoa. Inoiz sentitu izan dudan gogoa. Noizbait sentitu izan dudan gogoa. Izeba izatekoa ere. Ama ez. Izeba. Ilobek mireste duten izeba horietako bat. Izeba abentura zale horietako. Non dago izeba? Kanadan. Izeba gabonetan etortzen da. Badator izeba, badator izeba! Eta azkenean, pari pila bat ekartzen ditugu mentzat. Eta azkenean honek, ama bera baino, iaia gero maite dut. Iaia
gehiago maite dute. Izeba Rosario. Izeba Rosario. Sukaldean ikasi beharko duzuen, Larros. Zezu, pizzak eta hamburguesak eta antzeko zerikeria besterik ez dituzu jaten. Bueno, baina Lukasigi bel tortillatxoa prestatzen dizkiot eta begiratzen. Ez da katu bat. Hau jaio berria da. Bai. Beste gauza bat. Ditxosozko parrilla hori hemen geratuko. Hemendik aurrera kontu handia eduki behartuzu. Higiene handia dira. Bai. Izeba Rosario higiene handia behar dugula esan du Harry. Zer dela eta Harry? Harrison Foringandi. Zaketa, Harrison. Harrison! Etxazun hori jan! Harry, janegiko zaitu! Harrison, eskolara! Ez dakiguta neska da mutila den oraindik. Oi, egia da, porentxe bertan ikusiko dugu. Zaude geldekan emakume oztu egingo dela. Zu jota baino jotago zaude. Ez da ikasau. Eta guazen hemen. Inork ez dezala susmatu zer dara magun barru. Zer da nahi? Dadi jaitoen gerutxoa. Honek nire txitak gogorarazten dizkit. Hemendik aurrera ez duzu ezer eramango zaborretik aitu. Bai. Zer duzu txolopito hori? Ez dut ezer hartuko zaborretik. Oso ondo. 2 urte pasatu arte. Ez orain, ez 2 urte barruta inoiz. 2 urte barru bai, Rosario. Ez da ona ume bakar karrik egotea. Eta jada askatu diot, Kristo fosforestentari, honentzako arrebatxoa. Nork esan duen laguna zazuen, Nola usartu da? Noiz artean beste gazun? Antiruenen bestela. Sasoi beten nago. Wisconsinetik etorri naiz. Do you understand? Nola esaten da? Korrika. Korrika, korrika ez. Leiztek. Partide bat jokatzen ari nintzen nire adiskide min batekin. My grandfield. Eta erdizka hotzen ari zen dut. Parte hartzeko ikuskizun negargarri honet. Ikuskizun negargarria. This horrible show. Hemen gaude berriro ere erasuak, gora erasuak bera. Erasuen kontuan provokazio hutsa da. Zergatik da batxarra eraso egite? What is the problem? No problem! Ez da txarra eraso egite. Txarra da beste batek erasotzen dizunean. The bath is order at the key. Izan ere, eraso bat egoera batzuetan is very good. It's a defense. Defentsarik onena eraso bat egitean. Erretorikak entzuten ikurtzulora jonago. Arrazoi duzu nikane, ez ditut jasan gehiago. Nik ez badizut esaten zuk zer egin behar duzu. Joderrik ere zaitut daikaka esplikatzen etzu. Denezergatik ematen diratea alako txopa. Azteak ere liberta impekatariak dirata. Tirata! Itzezko eraso, jasanezinak sortzen dizkigu. Ripako mina! Itzezko eraso, jasanezinak Andre gaia atzerritut mamu bat balitz bezala. Ama ere egunero atzetik da bitirara.
bihurtzen dira. Beste bederra, izan dizkira, izan ezkoera, bihurtzen dira. Esan esak, bomban